Dios está, mira.
Yeah.
badakizue, kantukia zabaldu ditala euskararen sindikat, ez horren sindikat, ez? Asi ziren batxonan eta horrela, baina, dudarik gabe, eta gozertan bukatu, Donostiak, eragin handia izan du, euskararen zabaldu. Eta Donostiko kantukia ere, ba, ez dakit zerbait berezia, zen da, epakirikan Donostiko jendea, Ondarri bitikan, Pasaitikan, Ernaitikan, eta baita ere, Eibar eta Ondarrutikan ere, bai! Primera. Metalizando ese tercer de la protesta. Kontuala. Oriente guarro que dice Sánchez, Baitigueta. Kontuala. Ondarrutikan cuadrilla bat etorri izaten da. Eta hoien artean emakume bat 82 urtekoa. Bitxore laka. Eta ekartzen zuten kotxian eta horrela 82 urtekoa, eta batzuetan ezin zuenak ekarri, aitorren edo. Ba, ez ez nik modatuko nahi, debaraino jungo nahi zartu guzea, ez da geno trenan esik eta eba. Hile inda horretan azterete, eta dedikatuko diogu, gaur hemen bukatuko diogu, ongabo ga, eder bat dedikatuko diogu, ongabo ekarri.